gora Euskararen eguna. Ni Aldaro naiz, Txileko Santiagoko Euskarako irakaslea, eta eskertu nahi dizuegu gurekin Euskararen eguna ospatzeagatik. Kaixo, zer moduz, ni Leire naiz, hemen Valparaisoko eta Viña del Marreko Eusko Etxeko Euskara irakaslea naiz. Alvarorekin batera, Txileko Euskara irakasleak gara. Nik badaramatza urte batzuk honetan, eta pozik nago, benetan zorionak, Euskara ikasten duzuenei, Euskara irakasten dugunoi, egiten ari garen lana oso garrantzitsua da, Euskara hizkuntza bakarra da, euskal kultura mantendu beharra daukagu, eta oso lan polita eta hunkigarria egiten ari gara mundu osoan zehar Euskara erabiltzen. Orduan, eskerrik asko zorionak egiten ari garen lanaagatik, eta oraindik animatzen ez zareten guztiei, animatu zaitezte, ez da hizkuntza erraza, baina gauza guztiekin bezala ahaleginak merezi du. Haupa, ni Gonzalo naiz, Viña del Marrekoa Txilen. Euskara oso garrantzitsua da euskal diasporari, zeren eta gure arbasoen hizkuntza da, bere kultura da, eta hizkuntzan gure arbasoen arima badago eta. Santiagotarrak, Txiletarrak, diasporako jendea. Eskerrik asko euskara ikastearen egiten duzuen aleginagatik. Hemen balio handia ematen diogu alegin horri. Beste barik, goraintziak Euskal Herritik eta Bizkaiko bihotzetik. Ondo izan. Senegalen euskeraz eta uolo. Txilen lagundu euskerari. Txilen be euskeraz. Kaixo lagunok, Andrea naiz, Uruguaiko euskalduna, jalgiadi mundura taldekoa, eta asko poztan naiz zuekin egoteaz egun berezi honetan Euskararen nazioarteko eguna ospatzen. Segi aurrera, Euskara maitatzen guk egiten dugun bezala. Muxu erraldoi bat Uruguaitik. Euskaltzaleak aurrera, guazen mendi gailurrera, euskaldunak esnatzera, tralararai, tralararai. Kaixo lagunok, Maider nauzue, Alemaniatik ari natzaizue hitz egiten, eta esan didate, Txilen kriston martxa daukazutela, eta kriston euskaltzaleak zaretela bertan. Eta ez dakizue, zein poza handia ematen didazuen. Alemaniatik besarkada handi bat, eskerrik asko, eta bihotz-bihotzez musu potolo bat, Euskara bizirik mantentzen duzuelako eta dugulako munduko txoko guztietan. Segi horrela eta mila esker, zoragarriak zarete. Kaixo, Txileko lagun euskaldunak. Badakigu Euskara 365 egunez bizirik dagoela, baino gaurko egun berezian, besarkada handi bat, bidali nahi dizuet, Euskal Herritik, Txilera, Euskararen alde egiten dituzuen ekintza poliz guzti hoiekin, aurrera jarraitzeko indarra izan dezazuen. Gora Euskara! Apa lagunok, gustatuko litzaidake nire dizkideekin egotea, baina komplexu izan da. Baina ziur nago elkarrekin gaudela ospatzeko gogoan. Oso pozik gaude zuen agurrengatik, eta harro, eta familia honen zati bat izateaz. Bihotzetik eskerrik asko, eta, edozein lekutik jarraituko dugu euskaraz. Agur! Euskara maite dut, euskaraz bizi nahi dut. Nire arbasoekin konektatzeko asmoz euskara ikasten hasi nintzen. Baina orain, hizkuntza gehiago ezagut ondoren, esan dezaket uraz dela euskara ikasteko arrazoi bakarra. Euskara dudarik gabe munduko hizkuntzarik politena da.
Ikastea ez da erraza, baina minutu bakoitzak merezi du. Euskalduna da. Nire amona euskalduna zen. Nire arbasoen hizkuntza ezagutu nahi dut. Euskara oso hizkuntza poetikoa da. Euskalduna naiz, 30 urte daramatzat Inglaterran bizitzen, nire ama hizkuntza gogorarazi nahi dut. Kaixo, ni Felipe naiz eta ura poema bat zuen zat. Mundu azkea. Beste goizeko iluna berri bat dakarren. Hizkuntza bat badago. Erreka bezain iraunkorra. Aizea bezain gogoki. Magma bezain azerre. Mira borrokion uzaina. Zure lepoan dagoen petrikorra. Gure poro eta gure arnaz. Ez igaitza. Nora biderik barik batzuetan. Bizitzaten zentzumena. Eriotzaren ohorea, zaputz bezaina sakona, dastatzea, begi, klikatzea, Victor Jararen gitarra, Mikel Laboaren kanta, Guda Oiuka, irrintzia, tximeleta mesularia, gure jendearen askatasunako desioan. Gora herria, gora Euskal Herria, gora askatasuna, gora euskaraz. Agur. Kaixo, nire izena Carlos Gajardo da. 53 urte ditut. Viña del Markoa naiz eta Txilen bizi naiz. Energia eta ardu handia ekaitzen dituen Nafarroako irakaslea daukat. Horrek laguntza handia ematen dit ikasteko orduan online. Guztioi euskara ikastera gonbidatzen zaitutzen. Laster arte. Zuteaz, soilik nire hautsazora narama, nire gurasoetara, amatxira, osaba izebetara bizitzara. Euskaldunen komunikazio bidea izan da hasieratik, eta beste kultura batzuetan jatorria ez izatean. Autentikoagoa eta aratz bezala aintzat hartzekoa bilatzen da. Naiz eta euskalki desberdinak eta euskal herrian zehar. Beraz, babestea herentzia utzezina da. Gure nortasunean laguntzen gaitu eta euskara ikasten denean aberastasun konparatiboak antzeman daitezke. Bai gramatikalki, bai izten adierazpenen argitasun eta xumetasunean. Mila esker euskarako irakaslei eta noski mila esker euskarako ikaslei mundu osoan. Sei aurrera. Jarrai dezagun aurrera orduan, besarkada handi bat Valpareisotik, animo musu handi bat. Zateko dizuegu, Leire irakaslea eta biok orain dela ja urte asko egiten dutugula alegina, hemendik euskararekin aurrera joateko. Beraz, ikasi mesedez eta horrez gain Euskal Herriko kultura eduki bihotzean. Mila esker euskararekin egoteagatik eta aurrera ikasi Euskal Herriko bihotza hor dagoelako. Gora Euskal Herria, askatuta, gora euskara, biba zuek.